Uztailaren 7tik 9ra bitartean jokatuko da 1000 ekimeneko 8. edizioa. Eta azken urteetan bezala, 3 lasterketa jokatuko dira, 3 egunetan Goierriko eta inguruko mendietan barrena. Antolakuntza batzordeak azaroaren 3an ireki zuen izen emate epea. Eta lehen unetik, korrikalarien erantzuna apartekoa izan da. Honela, Goierriko 4 handietako inskripzioak 4 egunetan bete egin dira, eta hortaz itxaron zerrenda ere martxan dagoia da. Honela, 480 partaide izango ditu 88 kilometroko lasterketa honek. Bestalde, 1000 ekimeneko proba nagusian, 178 kilometro dituen erronkan, 77 lagun eman zuten izena lehendabiziko egunetan. Eta azkenik Mari Murumendi mendimaratoia, korrika egiteko aukera izango duten 240 korrikalarietatik, ia erdiek izena emanda duteia da. Jendearen erantzuna ikusita, antolatzaileak gustora dira. Bestetik 2017ko edizioari begira, zenbait aldaketa ezarriko ditu antolakuntza batzordeak lasterketa hobetzeko xedez. Batetik lasterkarien kanpolaguntzari kontrol zorrotzagoa egingo diote aurtengoan. Ba, aurten bai oso serio jarriko gara gehien bat kanpolaguntzaren kontuarekin, ez? Araudiz urtero egonda araututa. Bai, pixkatxo bat, aurten bai aukio genuen zenbait jenderen kexa ba, kanpo laguntza horren kontuarekin, eta aurten erabaki da, ba, bueno, bai 1000 ospatzen den enean, eta jebia, eta maratoia ospatzen den enean, ba, komisarioa jarri beharko ditugula, komisario hitz hori oso itxusi da, baina bueno, jendea, antolakuntzako jendea egon beharko dugula mendian, pixkatxo bat, vigilatzen, lasterketari guztiak kondizio berdinetan korritzen dutela, ez? Orduan, mesedez, korrikalari guztiei eskertuko nieke, ba, apuntatzen diren guztiak araudi igualarekin apuntatzen direla eta denak aukera igualak izan dezaten, ba, araudipean korritu dezatela, gero ez antolakuntzari eta ez inorri ba, arazoak ekiditeko, ez? Erreklamazio ofizialik ez du jaso, baina bai da egia, erreklamazio ofizialetik kanpo ba, bai izan dela nolabaiteko kontroversi batzuk, eta hori ebitatzea arren, ba, orten serio jarriko ga, eta bueno, santzioak egon barbali ma da, santzioak egongo dira, eta punto ez, baina mesedez danak araudi igualepean korritu dezatela, eta bestela esaten duguna, badaude milaka lasterketa agian kanpo laguntza baimentzen dutenak, ez? Gu garbi daukagu gure filosofia zein den, eta naiz eta aurten, eta aitortzen dugu, naiz eta guk ez dugun ikusi, badakigu ba, eskutik pixka eta digula kontu horrek, berriz ere urte honetan, 8. edizioetan berreskuratu nahi dugu ba, bide hori, ez? Kanpo laguntza alde batera utzi, eta jendeak semi-autofizientzian korritzeko lasterketa bat dela gogoratu, ez? Ez gu gure tendentziarekin jarraitzen dugu, ez? Kalitatezko lasterketa bat eskaini nahian, aurten ere esfortzu garrantzitsuak egin ezen baita taletan, ahi GBH ere aurten geolokalizatu izango da 1000 ekin batera, hartaz, bueno, segurtasun mailaren ba, kalitate hori ere uste beste pauso garrantzitsu bat ematen degula. Eta kalitate maila horri eutxi nahian, inskripzioen prezioa ere igo egin dute. Inskripzioa jebian 5 € jo dugula eta maratoian berdin mantendu dugu eta 1000-en 7 €. Gehien bat ezkeneko 6 urteotan inskripzio prezio hori jo begen genokan eta ezin gendulako ja inbeste zerbitzu eman hori ba, guztia sumituta. Ez? Orduan erabaki genduen, ba, bueno, iloera minimo bat egitea. Korrikaren festa honek bestalde aurrera pauso galanta emango du 8. edizioan. Izan ere, partaideek urtero aurkeztu behar izaten duten mediku ziurtagiriarekin batera, HD egoeran egindako elektrokardiograma ere helarazi beharko diote aurtengoan antolakuntzari. 1000 lehen urtetik medikuagiria eskatzen du bere proban parte hartzeko.
Eta gure aldetik eskatzen duguna da, bertan egotenean mehikun aldetik eskatzen duguna da, agiri hortan biltzen den informazioa geure ganatzea, lasterketan egunean, bi egun luze horietan izaten dian ez beharretan, gure lana errazteko. Orain arte medikoa agiria entregatzen zutenek ez dute zertan aldaketa hondirik suposatu. Arazo izango dute orain arte medikoa agiria besapetik hor lortzen zuten horiek, eta aldi berean medikuek ere sinadura, garrantzirik gabeko sinadura bat egiten zuten horiek, gauzak nire ustez pixka hobeto egin beharko dituzke, baina gehiengo handi batek ez du zertan aldaketarik ikusiko. Ulertzen dugu, atxen oinarrizko medikoa agiri bat sinatzeko garaian galdeketa txiki bat egin beharko litzakela kirol jarduran inguruan, auskultazio eta esplorazio minimo bat eta atxedeneko elektro bat egin beharko litzakela edozein medikoa agiri sinatu aurretik. Orduan eskatzen duguna da informazio hori bilduko duen dokumentua guri erraztea. Informazio horren bitartez gure eguneroko lana eta lasterketan egunean egongo den lana askoz errazago izateko eta batez ere autonomia maila handiagoa lortzeko proban jarraipena egitekoan eta atentzioan kalitateago betzeko baita. Bai, ez bakarri medikoa girizaz bat aurkeztu beharko dutela, baizik eta medikoa girizari aurkeztu beharko dute apuntatzen epe horren barruan. Badakizue, eskrizoak egiteko garaian epe ezberdina ditugula eta prezio ezberdinekin, orduan, apuntatzen dian epe horren barruan aurkeztu beharko dute medikoa girizari. Bestela, beren eskrizio hori anulatua izango da, ez? Osasun publikoko langileak gehienak eta importantzia asko ematen dugu, olako proba pribatuak ez dezala eragin poblazio erokorreko jendeari, orduan. Aurten egun txarra izan genuen benetan, korrika itxeko beroa handia dintzun eta guri lanerako ere lana handia suposatu zigun. Eta egia da, oinarrizko elektro bat eukidezkero, deribazio batzuk egian eragotzuk genituela eta arez genituzela ospitaletara bidaliko. Aurrez jakinezkio, gaixoek ze patologia dituzten eta ze elektro dituzten, lan hori guri errazteaz gain, baliteke sobrekarga hori, ospitaletako sobrekarga hori are gehiago murriztea. Aurtengo datuak gutxu gara bera bilduz, mila korrikalari izan dira, mila horietatik lareunek behar izan dute laguntza, guz gorri edo medikoen bitartez, gehienak, babak eta arazo muskularrak ezin egarren, pentsa, lareunetik egun pertsonak izan dira deshidratazio batik atenditu ditugunak. Egun horietatik larogei pertsonari jarri behar izan dugu zain barnetik sueroa errekuperatzeko. Eta kasu egin ez degula edo horri suero jartzen, ze bate baino goiok eskatzen du beak bere bonontate sueroa jartzeko eta hori motibo benetan medikurik ez baldin bago ez diogu jartzen sueroa. Larogei pertsona horietatik hiru bakarri bidalitugu ospitaletara atentzio medikoa bialtzea eta hiru horietatik pare bat baliteke ez egin dituzkera bialduko. Orduan, olako lankarga suposatu duen proba batean pertsona bakarra bidaltzean nire ustez hori da benetako garaipena gure medikoen aldetikan. Neurri honekin, artapen zerbitzuaren kalitatea hobetu nahi dute. Berrikuntza hau, Euskal Herrian aitzindaria dela azpimarratu du 1000 ekimeneko antolakuntza taldeak. Du mailan esango nuke bigarren proba gehala, agiri hau eskatzen duna, agiria eta elektroa. Kastillon aldean dago proba txiki bat, 200 korrikalarentzako mugatu dagoena. Behaiek bi urte damazkite agiriaz gain atxedeneko elektroa eskatuz, eta horrekin pixkate bultatu nahi eguna da kalitate minimoko agiri bat, ez du lehotzen firmak balio, eta gero atentzio maila hori hobetzea. Eta honekin batera egokin izango litzakena federazioak, mendi federazioak, dano federatu bat dima gauden mendian, bagiko bagenuke agiri unifikatu bat, estatuko adibidez, edo Europako karrera guztietarako balio kulena, karrikalariantzeko lana murriztuko litzake, ze 1000-etako proa mediko agiri bat egitea, eta beste porrotako beste bat, azkenean lankarga suposatu dezake, baina berez aldaketa elitzake handia izango. Ez dugu eskatzen esfortzu probarik, ez dugu eskatzen ekokardiogramarik, bez eskatzen dugu da gutxiengoa, norberak ikusi dezala hortik aurrera zerbait gehiago egin edo ez.